Nire izena Iker Uson Gonzalez da, tolosarra naiz, 5 urtekin etorri nintzen eta 17 urterekin amaitu nuen eraikin honetan nere formakuntza. Eskolak niretzat izugarrizko garrantzia izan zuen eta daukan ere bizitzan zertarako bat eman zidalako, helburu bat, bizitzan zertarako gaude, ez da. Hemendik atera zan Iker hura, hainbeste ametsekin da hainbeste gauzekin, ia gehienak egi bihurtu dituzu eta orduan horrek ematen dit, guau, bai, sensazio oso ona. Javi Lumo naiz, hemen Herrikide ikastetxean ikasi nuen, orain lana egiten dut Herrikide ikastetxean eta nere seme-alabak ere hemen ikasten dute. Bizi proiektua, hitzak esaten duen bezala, biziarekin zerikusia dauka. Orduan, orain dela 3 urte martxan jarri genuen egitasmoa da eta bertan zenbait ikasgai elkartu ditugu eta ikasgai hauen edukia eta konpetentziak, batez ere konpetentziak, landu egiten ditugu proiektuen bidez. Ni Amaia naiz, irakaslea naiz eta baita Itaka Fundazio koordinatzailea. Nik uste dut eskolapek daukagun berezitasuna dela, integrazioa, ez? Ikaslea saiatzen garela, bere fazeta guztietara iristea. Iristea bai, eskola mailan, edukien aldetikan eta baita pertsona mailan ere, ez? Guretzako pertsona integrala izatea oso garrantzitsua da. Tolosan erakunde ezberdinak dauzkagu eta saiatzen gara beraiekin lan egiten. Horregatikan gure ikasleekin, saiatzen gara erakunde horiekin bat egiten, gure errealitatea erakusten eta baita gazteei beraien errealitatea ezagutzen eta integrazio bat lortzen, ez? Ni Garazi naiz, Herrikideko DBH 4. mailako ikaslea naiz. Eskolako ematen dizkiten sentimenduko, bultzatzen dizkiten gauzak, ez dakit, esnatzen naizen ero da, hezkuntza eta behintzat dakeula balio hoi edo aukera hoi eskola jotekoa, eta askok ez dakeana, eta ez dakit, horrek poztu iteit.